Borroka aipatu dituzu, aberatsenek gehiago ordaintzea, politika egiteko beste modu bat. M15 mugimendua nola ikusten duzu? Uste duzu UPyD izan daitekela M15 mugimenduaren zat aukera bat, politika egiteko beste modu bat aldarrekatzerakoan? Ba, nik uste dut baietz, nik uste dut oso gauza garbiak defendatzen ditugu, eta gero eta jende dago, ba, oso ondo ulertzen diguna zer esaten dugun, ez da? Eta konplejorik gabe esaten egiten dugu, eta etiketarik gabe ere. Nik uste dut oso reforma beharrezkoak dira, Euskadirentzat, Espainiarentzat eta Europarentzat. Nik uste dut Europa etorkizuna dela, eta orduan oso erabaki sakonak hartu beharko genituzke denon artean, ezta? Erabaki lokalistak ez daukate etorkizun gehiegirik. Eta denen parte hartze hori nola sustatuko zenukete? Referendumak erabei aipatu dituzu adibidez programan, gai guztietarako? Hemen zer esan handia eman izan duelako referendunak gai politikoen inguruan? Erreforma, erreferendun non eta zertarako, markatu? Ez, adibidez, parte hartzea sustatzeko garrantzia, ez primarratzen duzue programan, referendumak ere aipatzen dituzue, gai guztietarako izan daitezke baliagarriak? Bueno, segun eta ze gaiari buruz itxingo dugun, ez da nik uste dut, importanteena da partitokrazia horrekin bukatzea, alderdi politikoak irekiagoak izan behar dira, eta hortik aurrera gauzak asko hobeto funtzionatuko lirateke. Nik uste dut hori urratsik lehena izango zen, eta bueno, Espainiako konstituzioa modifikatu nahi badugu, ba, garbi dago jendeari galdetu behar diogu ea aldaketa hori bultzatu nahi duen ala ez. Edozen kasutan, kanpaina hau etaren mehatxurik gabe ari zarete egiten, nola sentitzen zarete? Ni pertsonalki libreagoa sentitzen naiz, baina egia da eta horrela gogoratu behar dugu, ba, eta oraindik ez dela desagertu, bizirik dago, eta naiz eta egia izan, ba, itxaropen garai batean bizi garela, ba, lehen esaten nuena eta oraindik existitzen da, bere komunikatuak egiten ditu, bere elkarrizketak ere ezagutu ditugu, eta orduan nik uste dut demokrato guztiok elkarrekin egin behar duguna da etari exigitzea desagertzeko baldintzarik gabe eta betirako, eta ez bakarrik hori baizik eta armak entregatu behar ditu eta Espainiako justiziarekin kolaboratu beharko du. Eta oraindik ez du egin, ez du nahi egin, eta garbi dago momentu hauetan bagenekiena, ezta? Hau da, eta ez du ulertzen zer den demokrazia, eta ez ditu errespetatzen gure instituzio demokratikoak, eta horren aurka borrokatzeko denok elkarrekin jarraitu beharko genuke gure instituzio demokratikoak defendatzeko. Hau da, defendatzeko etak suntzitu nahi duena azkeneko urte hauetan. Bakearen legealdia izango da hau? Duzu erabateko bakea lortuko dela? Nik espero dut izango dela askatasunarena. Nik uste dut ez gaude gudan, ez dugu lortu behar bakea, hobetu esan da izango zen askatasuna. Hori da euskaldunoi falta zaiguna, askatasuna, bakoitzak nahi duena defendatzeko. Eta hori da denon lana, baina helburua izango da hori, askatasuna lortzea. Hori da azkeneko ez dakit zenbat urteia, baina segurazki asko, gehiegi, izan ez duguna Euskadin. Eta zeintzuk izan beharko lirateke jarraitu beharreko urratsak orain? Aipatu da, bueno, presoak gerturatzeko aukera, alderdien maila osatzeko aukera, zuen ustez, nola jokatu beharko luke Espainiako gobernuak? Nik ez dut ez bakarrik gobernuak baizik eta alderdirik handienak behintzat egin behar dutena da zuzenbidezko estatua defendatu, legea defendatu, giza eskubideak defendatu eta denon askatasuna defendatu. Hori da egin behar dutena. Legea bete eta gauza besterik ez dago. Hori da importantena. Demokrazia defendatu, ba, demokraziarekin bukatu nahi dutenen aurrean. Hori da gure lana eta hori da demokraton lana. Eta orduan legeak esaten duen moduan ulertuko zenukete presoak Euskal Herriko kartzeletara gerturatzea?
Bueno, nik uste dut legea bete behar dugula, baina bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den etorkizunean. Nik uste dut orain arte gauzak oso ondo egin dira eta aldaketarik norbaitek proposatzen badu, adierazi beharko du zergatik eta zertarako, baina batez ere egin behar duguna da legea bete eta amnesiari gabe, amnistiari gabe, indultori gabe, presoek gauzak, oso gauza txarrak egin dituzte, delituek egin zituzten eta horregaitik bere penak ordaindu beharko dituzte. Hori edozein pertsonak nik uste dut ulertu aldu. Garaituak eta garaileak behar direla aipatzen du UPYDek, azken aldian askotan esan izan duzue. Azken aldian, aipatu izan da, behar bada ez dela gatazka bat edo guda bat, edo arazo bat konpontzeko modurik onena, Espainiako Gerra Zibilan gertatu zena kontuan hartuta, edo nola ikusten duzue hori? Ala beharriz izan beharko du luke garaituak eta garaileekin bukatutako kontu bat? Bai, nik uste dut baietz. Garaituak izan behar dira, demokratok, denok elkarrekin, denok hitzak eta argudioak erabili ditugunok gure plantamenduak defendatzeko, eta galdu behar dute terrorismoa erabili dutenak. Nik uste dut hori edo zein lekutan oso ondo ulertzen da. Ez da bengantza, ez da horrelako gauzarik, da justizia eta da gauzak ondo bukatzea. Orduan, irabazi behar ditugun demokratok eta hitzak eta urgudioak erabili ditugunok eta galdu behar dute terroristek. Hori da gure plantamendua. Aste bat geratzen da boza ematera joateko, zeintzuk izan daitezke zuen aukerak, nola ikusten duzu alderdia? Nik uste dut oso emaitze ona lortuko dugula. Nik uste dut Espainiako Kongresuan legebiltzar taldea lortuko dugu, guk ez dugu egiten inkestarik, baina beste inkesta batzuk ezagutu ditugu eta batzuk oso onak dira eta bost, zei edo zazpi diputatu baino gehiago ere batzuk ematen dizkigute. Ikusiko dugu ea zer gertatzen den, ikuste dut oso interesantea da UPYD indar asko, indar haundia edukitzea Espainiako Kongresuan, eta nik uste dut urrengo igandean sorpresak egon daitezkela. Eta batzuk esatu dute, test moduan ere hartu daitezkela hauteskunde hauek, Euskadin egingo diren hauteskunde autonomikoei begira, nola ikusten duzu alderdia hemen? Oso ondo, nik uste dut oso ondo ikusten dut, gero eta gehiago gea, gero eta handiagoak gea, jendeak gero eta gehiago ezagutzen gaitu, eta nik uste dut oso ondo dela doala, ezta. Oraindik urrengo hauteskundeetarako asko geratzen dira, nik nahiago dut bizi egunean, ezta, eta orduan lan egin egunean eta etorkizuna ikusiko dugu, baina optimista gea. Elkarrizketa bukatzeko eta bi esalditan gorka, zergatik bozkatu beharko genuke UPYDren alde? Nik uste dut momentu hauetan oso krisaldi ekonomikoa batean bizi gea, krisaldi politikoa, eta horren aurrean alternatiba bat behar dugu. Eta PP-PSOE-ri alternatiba bat behar dugu eta existitzen diren nazionalismoei alternatiba bat behar dugu eta horretarako egongo da UPYD gauzak egiteko beste modu batean, ez da? Ondo da, eskerrik asko Gorka eta zorte hauteskundetan. Eskerrik asko zui. Eskerrik asko zui.